adultuak daukate prejuiziozko motxila bat. Aurrak ez daukate inolako prejuiziorik. Claro, aurre getzerik gabe. Aur bat ezak konturatzen bera transexuala dela. Nik ez nekien zetzen transexuala izatea. Baina banekien ezka bat nintzela. Hemengo familia noski nahiko liberala izan da beti. Eta noski nire kasuan hori beharrezkoa nuen, Orain krisalitzen aldarrikatu nahi duguna da bizitza normal bat izan aukera daukagula. Nik bete jaten diet, niri galdetu, nahi duzuena zen, nahiago dut, gaizki galdetzea eta nik zuzentzea gordetzea baino. Kuadrilan bederatzi neska gara, eta familia bat gara guretzat. Zinemako mundua asko gustatzen zait. Labur metrai batzuk egin ditut bihar daukat. Bihar? Estrenoa. Urduri gaude. Bai. Urduritasun hori kentzeko hasiko gara zerbait prestatzen. Bai. Gaurkoan Uhartera etorri gara, eta Uharten hemen ferialen parantzan Mikele Granderekin geratu gara. Ordua dugu, hitzordua egina dugulako hemen bertan, beraz, edozein momentutan etorriko. Ara, handugu, ja badator. Atxaldeon! Kaixo. Ze puntualidadea! Ze puntualidadea! Bai. Atxaldeon! Kaixo. Ongi? Bai. Bai, sukaldetzeko prest? Bai. Seguro? Bueno, oraindik ez dakigu. Erosketak egin dituzu? Ez. Ez. Apa, egingo ditugu, ez? Bai. Zuk eramanen hauzu, nora, zuk esan? Hortik. Hortik? Venga, guazen. Didezu esan, oraindik? Bai, natxoak egingo ditugu. Natxoak? Bai, bueno, hemen egiten diren eran, edo ez dakit nola esan moduan. Zuk egiten dituzun modura egin ditugu. Bai, nire lagunekin normalean egiten zure kuadrilan ere bai. Bale. Egiten da, beti horrela. Hartzen ditugu hauek normalean. Ba, horiek hartuko ditugu, Eta bi hartzen ditugu. Bale, hartuko ditugu. Garri, nik eraman dizkizut? Nahi zintzen. Bai, zuk aukeratzen, nahi zure karroa. Baita ere, bacon hartzeko. Bale. Eta bi baita, hau hartzen dugu. Bai. Bestea probestuko da. Bai, nahikoa da, beti. Bale. Eta gero, gazta. Gazta? Gazta eta... Ze gazta mota? Horrela, tiretan direnak, eta baino... Hori da mozzarella... Bai, uste dut hau dela, tomate frejitua. Tomate eta non dago? Hemen. Ai. Pero, zuk ezagutzen duzu. Bai, noski ez. Eta... dago hemen. Hartzen dugu hauek. Normalean. Egin behar dugu, zure kuadrilan egiten duzuen afaria. Bai, eta ikaragarri honan dago. Bai? Bale. Hori gero esango ditut, Bueno, bai. Listo? Eltxoi. Tomatea, gazta, irugiarra, natxoak. Ja, está, bai. Bai. Bale, ba? Zizue botatzen zenatarik ez deus ere. Ez. Bale. Ez normalean... Ez dakit, batzu tomateekin da botatzen dute, ez? Bai, gero eta salsa desberdinekin, bai. Orduan ja ordaindu? Listo? Bai. Hau da zure? Bai, momentu batean, hau da, bai. Azoka elkartea. Bai. Hala, ederra! Badakizu, Ara gure artista. Mikele? Ni naiz kapaz hauek pizteko, Bueno, hor botia daukate. Ja, baina nien nintzateko sartuko zu gustoko duzu guzti hau. Bai, gustoko dut. Mundua horrelako zinemako mundua asko gustatzen zait. Bueno, momentu honetan telebistari gara, baina ikusi dut eta grabatzen hasi garenean, eta kamarak, eta daukazu bai aurrekaldean. Soltura, eta atzekoare gustatzen zaizula ikusten dut. Bai. Osea, kamara aurrean eta atzean. Bai. Horregatik ari zara artistikoari begira, ikasketak egiten? Bai, batez ere, hau da txikitan nik beti izaten nuelako, txikitan badakizu, txikiak beti,
ni medikua edo, nik aldatzen nuen behin eta berriz, medikua edo dentista edo, beti, ez zen nuen bakarra. Desberdin ez zen, eta egun batean esan nuen, aktoresa edo, aktorea? Izaten naiz, guztia izan alde, ez? Claro, edo zein paperran zeztutzen daizakelako. Azkarra, bera. Eta noskita orduan, interesatu zitzaidan, eta gero ikusi nuen, horrelak mundua, grabaketa mundua eta asko gustatu zitzaidan. Eta aritua zara. Gustatu zaizu, baina hasi zara ia zure gauzak egiten. Bai, pixko bat bai. Zer egin duzu? Labur metrai batzuk egin ditut, batez ere, gozamen ez izeneko, festival batera, nahiko txikia da, baina oso polita, seksualitatea lantzen da bertan, eta tematika hori izan behar duten laburmetraiak egin behar genituen, eta irabazi duen. Irabazi. Egin eta irabazi gainera. Eta hori zuk zuzendua? Bai, nik zuzendua, eta gero badaukat lagun bat, Angela ditzen da, eta hori beti da nire aktoresen protagonista. Osea, Almodobarrek izaten dituen bezala bere txikas Almodobar, zuk badituzu ere zurea. Bai, gainera nirekin etorri da instituto berrira, hor batxiller artistiko bat egitera. Elkarrekitza dute. Bai, eta beste lagun batekin joan gara, iruneska. Eta zaudete, gainera instituto horretan hitz egin dugu, baina egiten dituzu ere, musikalak, eta... Bai, ez ere kurtso bukaeran, kurtsoa pasatzen dugu igual pixko bat prestatzen, eta gai aztezko nola aukeratuta. Eta orain ja, bihar daukat. Bihar? Estrenoa. Urduri gaude. Bai. Bihar estrenoa da, urduritasun hori kentzeko hasiko gara zerbait prestatzen. Bai. Hau egiteko bandeja hor dago. Bandeja? Bai. Hau, gorri hau? Bai. Bueno. Eta erdian. Eta zer da egin behar dena? Egingo ditugu, natxoak. Egin behar dugu Mikeleren kuadrillako espezialitatea. Bai, nahiko erreza dela, baina noski, erreza askarra batez ere. Eta, sukaldea ez ingendiatzeko. Bai, suhiltzaileak nahiko urrutik gelditzen zaizkigu, eta bazkale, hau erreza, zerrekin hasiko gara? Bai, hasi behar gara, tomate frijitoarekin. Hau ere zabaldu behar, biak? Bai, biak, lehenengo bat, honekin. Zuk agintzen duzu. Bai, irekiko dugu. Eta joan behar gara, nola, kapak egiten. Egin behar ditugu kapak. Bai. Horrela egiten ditu. Egin behar dugu lasaña antzeko bat, baina natxoekin. Bai, natxoekin. Gainera oso ona jalitzen. Bai. Bueno, gero esanen dizut. Ni ikasten ari naiz. Hau dago, nahiko, lehen aipatu dizut, baina nahiko natxoen kontu hau, nahiko edatua, ez? Ari da orain azkenaldia... Bai, orain, nire ikusi dut, bai, orain. Bai, gainera uste dut, nola, egiteko errazta den, eta gainera baita ere eskarra, eta horrelako, ez dara komplikatzen, eta... ongi. Jarri behar dugu horrela. Bueno, hasi zara esaten txikitan, nahi zen nola izan denetatik. Medikoa, dentista, ez dakit zer. Eta orduan, antzesle izatea, pentsatu zen. Horrela, paper guztiak egiten. Edozein lan azukan pertsonai bat egin al nuen, eta... Noski, azkarra. Eta zertara jolasten zen Mikele, txikitan? Mikele... Zein zen zure jolasura... Niri... Zer gogoratzen duzu? Printzesekin, edo... Baitere panpinekin asko, soinekoekin baita. Ikusi ditut argazki batzuk hortiz egon naiz pixka bat arakatzen. Mikele grande. Eta ikusi ditut argazki batzuk, sileta batean sirenaz. Oix! Bai. Eta hori, baina zertzen nun, mina hankan edo zerbait ere? Ez, niri sirenak ikaragarri gustatzen zitzaidan. Bai. Eta, hau, ia... Neska transexual gehienoi gustatzen zaizkigu sirenak. Sirenak? Bai. Uste dutela, igual, nola, identifikazio kontu bat, ez? Claro, badu bere zentzua. Eta, orduan, badakigu ze sexua daukaten, haiek esaten dutelako, ez? Claro. Eta orduan, niri ikaragarri gustatzen zitzaizkidan, eta, gainera, H2O serie hori famatu ikusten nuen, obsesionatu egin nintzen, eta nire lagunei obsesionatu egin niendik. Eta orduan esan nuen nik sirena bat izan naiz, izan gogoak nintuen, baina sirena erreala.
Eta esan zenuen, hau da nire momentua. Bai, sirena reala eta gaina esan duen, noski sirenak ez daukate hanka. Claro. Eta nik ikusi dituen, noski garai hartan ikusi dituen, sirena mozorroak, denak hankak ateratzerko lekua zeukaten. Nik hori ez, sirena. Orduan nire izo batek egin zidan mozorroa. Begira zer Bai, kela batekin. Bai, baina hori izan zen, gaizki dago telebistan esatea, baina putadika bat. Lagunentzat. Oh, bai. Hombre, klaro, sirena eraman behar zuten. Ta hik esaten zidaten, zura metxa bete zenuen, zuk sirena bat izan nahi zenuen, benetako sirena. Bai, bai. Baina... Gainera, lagunentzat izan zen. Bai, bueno, ongi pasa genuen guztio. Hombre, seguro baiet. Noski, baina, ostras. Baina beti, eta, venga, orain zu, eraman, eta orain zu. Bueno, hau hartuko dut. Ze hartu behar dut, ze bota behar diogu? Hau, ez batez ere. Zabaldu nahi duzu pixka bat tomatea. Zabaltzeko. Bale. Hemen. Oso ongi. Eta orain... Bakizu nola dezakegun, bera, Pues que nik daukan horrelako puenteak dira, kristalez eta... Horrela egiten badugu igual, ez? Oze, zuk nahi duzuna da, oinarri guztien tomatea egotea. Edo gehiena bintzen. Bueno, hala? Bueno, txekotea hemen. Mira, trukotxo bat erakutsi dizut, Mikele. Bai. Gero beste kapa egiten dugunen ezin dugu, bestela dena nahastuko zaigu. Baina, eta orain jartzen dira joan ningo natxo. Bale, hau da, basea, tomatezko izan bat da. Bale. Listo. Eta jartzen ditugu. Oso ongi. Mikele, esan dugu gaudela hemen zu jarraitu, Bai. Oloriztarren elkartean, bueno, aitaren abizen ere bota beharko dugu, grande, Baina hemen gaude momentu honetan Oloriztarren elkartean. Eta ikusi dut hemen familia guztia duzula, familia handia, familia handia gara. Pila duzu hemen. Familia zuretzat zer da momentu honetan? Niretzat, ikarakarrizko pertsonak dira. Gainera... Arroz haude zure familia. Bai, gainera, hemengo familia noski nahiko liberala izan da beti, oso irekia, eta noski nire kasuan hori nik beharrezkoa nuen, baina gainera nahiko familia LGTB gara. Bai? Hau da, bai nik nago, gero nire lehengusunen bat baita, edo hemen lesbianak, egia. Gizartearen eredu zarete, gizarte anitza behar dugu, gizarte anitza delako, eta zuen familia horren adibide badazta. Bai. Arro egoteko, arrazoia baduzu. Gainera, nire aitona adibidez, nik esan nuenean, edo bintzat... Aitonaren argazki bat zuek ez duzu ikusten, guk handugulako. Aitona, duela 2 urte hil zen, ezta? Bai, hiltzen. Baina, noski, 82 urte zituen, nahiko zaharra, Eta noski, normalean pentsatzen dute, hain zaharrak diren pertsonei oso gaizki eramango dutela edo, ez denbora zen, azkenan. Baina ez, oso ongi hartu zuen. Zuzendu iazu oker banago, baina iruditzen zait, aurrek eta zuk zaharrak esan dituzun horiek, helduak edo nagusiago diren horiek, askoz ere errezago ulertzen eta asimilatzen dituztela gauzak, naturaltasun askoz ere gehiagorekin, helduek baino, helduak ari naiz ja, 40, 65 arteko horiek. Eta batez ere aurrak. Aurrak dira, esponja batzu. Aurrak ez daukate inolako prejuiziorik. Claro, aurrek etzirik gabe. Eta zuk hau, saltzen dizunean, oso normal hartzen dute. Horregatik esaten dute, ni bezalako pertsona transexualak txikitan esatea, eta klasean adibidez guztiok txikiak direnan, aurrak direnean, noski oso asimilatu dute. Nire aizpak adibidez. Hori esan behar nizun, etxean daukazu aukerarik oberena guzti hori azaltzeko, ez? Aizpa dago azteagoa? Nik, azaleratu nuenean, horrela. Nire aizpak zeukan, 6 urte. Bai, eta primeran. Berak bazekien, aurretik, bazekin da zantzuen, eta baina neska bat da, nik badakit, klaro, ikusten. Eta gurasoei agian gehiago kostatzen zaie, informazio falta dagoelako azkenean, ez? Eta gainera eskolan, beti, ezakit, bera esaten zuen, ni aizpa bat daukat, baina ez dakiarekin. Karo. Eta guztiok,
superondo lertzen zuten, Bai. Eta aurrak dira. Aurrak. Bai. Nire polita den horrela. Nire aita esaten du normalean, helduak daukate prejuiziozko motxila bat. Motxila bat, ezta? Bai, eta aurrek horren erraz hartzen badituzte horrelako gauza naturalak, aurrengan, hezkuntzan lan handi bat egin beharra dago. Egiten ari da. Zeren hor egia da, Krisalis elkartea ere badagoela. Baina behar da oraindik. Bai, noski. Oso atzean gaude, baina, bueno, pausotxoak ematen ari gara, Mikel, Bai, pauso handiak gainera. Pauso handiak, bai. Poza ematen dit hori entzuteak, Pauso handiak ematen ari garela entzuteak. Adibidez, Krisalisen, normalean beti, jendea lotu transexualitatea, infantzia txar, haurtzaro txar batekin. Iraina, eta gero noski heldutasuna, oraindik txarragoa, prostituzioa, drogak, eta noski, eske hori ikusi dugu, hori telebistan azartzen zen bakarra zen. Orduan, noski, orain Krisalitzen aldarrikatu nahi duguna da, guk baita edozein pertsonakara, eta bizitzen normala bizitzen aukera daukagula. Eta orduan, orain, daude ume txik gainera, nahiko aur txikiak daude batzutan, 4 urtekoak egon aldira, eta azkenean, aurroiek beraien lenguaia hasten da, esan nahi dut, hizketan hasten dira 2-3 urterekin ulertzen zaiela, orduan hasten, lehenago ezin dira espresatu hitzez. Espresatuko dira beste era batera, baina hitzez... Eta gainera, normalen esaten dira, baina nola konturatuko da aur bat, hain txikitan, baina eski aur bat ez da konturatzen bera transexuala dela. Berak esaten zu, ni neska edo mutia nahi. Eta nik esaten nuen ni neska nahi. Nuen esaten ni transexuala naiz. Nik ez nekien esaten transexuala izatea. Baina nekien neska bat nintzela. Etorri zaizkit burura, nire garaian, orduan ez zegoen DBH eta baina lehen hezkuntzan ginenean ikasten genituen neska eta mutilaren gorputzak erakusten zizkuten. Eta nik ikasi dut baita, Claro, baina hor Mikele ez dago. Eta Mikele bezalako, Mikeleren egoeran dauden beste pertsonak, ez daude hori. Gaur egungo, jendiegena horrela da, eta eredu hori bakarrik erakutzen dute orduan, niretzat. Gizarte anitzean bizi gara, bai ala bai. Eta horren adibide, gero, etorri dira, nik badakit, ia zegoen zinela Uharteko festetan. Bai, txupinazua Suziria botatzen. Bueno, txupinazua ditzen da. Bueno, bai, suziria da koetea, botatzen dena, txupinazua, bai? Bai. Hori, zer mota ongi, bai. Ohore bat izanen da. Ohore bat, bai, hori da, zen, esan nuen lehenengo, nire izatu hori bat izan zen, eta herriak, eta hemen kriston babesa izan duzu. Bai. Baina ez diot bakarrik familiari buruz, ez familia, ez lagunak, gizartea berak, hemen herrian eta ingurunetan baita, perfecto. Bai, eta? Gainera normalean jendea esaten, baina herri txikietan jendea asko hitz egiten dugu, eta kotiatu egiten dugu. Hanik esaten den bai, hitz egiten da asko, baina ondo. Claro. Jendeak ondo hitz egiten du. Claro, hasiera batetik dena oso natural joan delako, eta oso herri elkartua gara, eta komunitate oso polita. Eta hezkuntzan ez duzu ere inolako arazorik izan? Ez hemen, eta ez hemen urrengo herrian. Hemen egon zinen, ze adin arte? 6. mailara arte, hau da, 12 urte. Bete nituen aina, institutora joan nintzen, eta institutoa ondoko herrian egin duen, Atarrabia herrian, eta han primeran baita. Bale, orduan institutua DBH egintzen nuen Atarrabian, eta gero batxilergoa egitera Barainainera jantzera. Bai, batxilergoa bai. Teorian niri... Hiru ikastetxeetan egon. Burlatan tokatzen zitzaidan, urrengo herria dela, nahiko gertu hemen du, baina artistikoa, eta ni urrun. Bueno, urrun, ez dago hain urrun. Baina ordu bateko autobus bidaia. Bueno, instituto garaia aipatzen duzula, karuzuk esan duzu haurtzaroa hemen, 6. maila bitarte, eta gero, bai, jarraitu. Atarrabia, erakutzen nahi dizut, bideotxo hau, begira. Epa Mikele, entzenago, aprobetxatzen zuri agurtzeko aukera hau. Egia da urte desente direla ja, ez naizela zure irakaslea, baina beti badut norbait
zure inguruan dabilena kontatzen didala nondik zabiltzare eta zertan, eta, bueno, aprobetxatu nahi dut zoriontzeko egiten nahi zaren bideagatik, eta, bueno, zure ibilbide horrek ere seguro beste askori lagundu direlako eta, bueno, animo eta muixo bat. Gero arte. Miriam. Miriam? Bai, badakin noski. Miriam izan zen? Nire tutorea izan zen lehenengo mailan. Joan zinenean atarra bera. Bai, eta izan ditudan tutoririk igual, oberena. Bueno, igual adina ere bai, aldaketa bazen, eta lagundu zizun asko, ara? Zer horitzapin daukazu? Oso ona. Gainera, eman nuen atarrabian horrela itzaldi bat, eta baita etorri. Etorri zen? Bai. Miriam bezalako asko topatuko zen itxo. Bai. Esan nahi dut, Mirianek bere momentuan laguntza handia eman zizun, babes handia eman zizun, baina gonen dira ere irakasle gehiago, Bai, eta daude, Horregatik. Eta nik izan dituta, sorte izan dut, eta guztiok nahiko oso honak izan dira, nire kasuan, eta... Ze ongi. Noski orain ja, batxilergoan badakite, baina ez dut bere laguntzaren beharra horretarako, ez? Nire klasikide guztiak badakite, eta baita superpozik daude, Ez da egunero, ez da etiketa bat. Ez da etiketa bat. Haientzako Mikele naiz, eta Mikele. Hori da. Eta batzutan bai, gauzak galdetzen didate, baina nik beti esaten diet, niri galdetu, nahi duzuena zen, nahiago dut gaizki galdetzea, eta nik zuzentzea horrela guztiok ikasten dugulako, gordetzea baino. Zeintzu dira zure kezka nagusiak, Mikele, momentu honetan? Ezaki, handia egitea. Uste dut ez, baina uste dut guztion. Handia bazara, ez bakarrik abizenagatik. Bai, bada. Gerrik asko baino. Da, batez ere, noski, orain lehenengo atxirroan nago, baina, bigarrenean, unibertsitatea. Bueno, pausuz, iritsiko zara. Eta orain momentu honetan suposatzen dut zure buruan 180 handi bat lagunek okupatuko dutela, ez? Gainera nire guztiek bezala, lagunak dira super garrantzitsuak. Niretzat, nire lagunak dira, noski, kuadrillan bederatzi neska gara, eta ikaragarri, baina familia bat gara guretzat. Bueno, baina zure familia ere, grande oloriztarrak. Hori nire familia. Hor, babes hori eukitzea, hor jakitea, hor bizkar horiek ongi zainduak daudela, handia izanen da. Bai. Ez? Bai, eta funtsezko niretzat. Horregatik. Eta haserretuko gara askotan gurasoekin. Bai, eta lagunekin, baina noski. Bueno, nire lagunekin ez. Eta kuadrillan zaudetenean, zer egiten mozua? Daukagu, hemen ditzen dira, bajerak. Bai? Bajerak. Bai. Talkartzen zarete hor? Bai. Edo, eta ja, udan, plan desberdinak egiten ditugu. Piscina joan, edo, noren herria joan eguna pasatzeko. Eta horlako gauzak, baitare. Bai. Eta aita etorri bilatzera, dakitze hor dut. Bai, taksista lanak tokatzen zaizkigu orain. Bai. Nik badut, alaba bat zuri jarraitzen izuna adinagatik diot, ze aholkuan bar diot. Nola dago gizartea, Mikele? Egin behar duten gauza bat da, guraso asko, haien alabei gauza asko, nola debekatzen diete, ez? Eta noski debekatu egin behar dira. Mugak jarri behar dira. Mugak, baina normalean guk edo behintzat nire kuadrian badakigu. Badakigu eta badakigu muga hori pasatzea nahiko igual arriskutza da gurentzat. Eta nahiko, nire lagunak nahiko jenteak izan gara. Ari zara aholkua neri ematen, Mikele. Eskatu dizut alabarentzat eta neri eman diazu aholkua eta beteko dut. Egia da, beteko dut. Alabarentzat ezakit. Oso jantziak zaudete eta beti esaten dut gaur egungo gazteria oso jantzia dagoela. Ez ditugu jarri behar arauak. Zuek badakizuen dauden igual. Ni uste dut baiet, noski beti giatzea. Bai, noski, hor gaude. Baino hori, eskertu behar dizut gainera, niri aholkua ematen, oso ongi. Jarraitu behar dugu honekin, bestela. Lehen esan dugu, aipatu dut, Uharten izan zenula txupinazoa botatzeko gogorea. Baina iaz, Nafarroko gobernuak ere sari bat eman zizun. Bai. Gazteari saria, ezta? Bai, eta hori baita, ikaragarri bat izan zen, noski, hori
Oso elegante izan zen. Bai? Bai. Elegantea? Ta ni, negono, Bueno. Ta noski, lagunak baita etorri ziren, ta... bueno, usu Marcoseki, bai. Eman zidan saria, eta... Oso polita izan zen. Bai. Bueno, zenbat falta zaio honi? Zer egin behar duguna? Beste kapa bat egitea, orain... Ezin duzu zabaldu, laguntzen dizuz. Bai, beste. Hemendik da, atera behar dena? Bai. Zuk ezin baduzunik? Normalean jartzen du abre fácil, baina... Bai, listo. Bai, batzuetan behar dugu instrukzio liburu bat. Gauza hauek egiteko. Eta guzti honekin gero zer egin behar dugu, labera sartu? Bai. Eta, bueno, egingo da, eta... Bai. Esan diazu ja 3 edo 4 aldiz oso ona gonen dela. Ez baldin badago, nire Twitterran jarriko dut. Mikelek... Seguro baiet. Espero du. Bai, zergatik ez. Zer gehiago. Hora, berriro Nachoak. Bai, baina ja, azkeneko... Hau gelditu da gaizki. Bete egiten duen horrekoak. Eta bera. Da jakiteko ia onak edo txarra dauden. Bai. Bueno, orduan orain, hau? Labera. Labera. Bai. A ber, laberaren kontua. Bai. Zentzaite, zure aitak azaldu digu, bai. Egin behar genula horrela, piztua dago. Jazta, orain, sartzen dugu, non dago katxarroa? Hemen. Katxarroa. Ez zaite erre, Mikele? Eta hor, Zima denbora orain. 10 minutu edo... Jazta, zima dugu hor, Bale. Daukat galdera bat, Mikele. Nerabe bati derrigor galdetu barrio dana. Sare sozialak. Suposatzen dut izanen duzula Facebook, Instagram... Ez daukazu? Ez daukat WhatsApp eta Instagram. Soi. Atea jokaz, gurasoak edo norbait? Ez dut horrela zuen. Seguro? Mira. Entzun duzu atea? Nik ez baino egiten naiz. Irune? Kantzaki! Zer gertatzen da? Aizue! Esan dizut atea jokaz ebiltzela? No ez da kontareko. Bale. Torri! Lagunbidatuko dugu, Bai, noski. Bueno, zer da zure, langusina edo zerbait? Ez laguna. Nire betiko laguna. Eta zer egiten hemen? Ez dakit, Irune. Zer egiten duzu hemen, Irune? Beira, etorri, Irune. Ari gara afaria prestatzen. Baina, hau ez da zuen bajera? Ez. Torri. Eta zer egiten duzu hemen? Ba, ni gonbidatu dut, Mikele. Ni gonbidatu dut. Miriam gonbidatu dugun bezala, Irun ere bai. Eta Iruneri esan nion, bueno, baina Irun ez etorriko zara, badakit betiko laguna zarela, baina lagunen, beraien ordez, edo beraien bozera maile. Mikele nolakoa da. Hemen ikusi dugu ez da isilik egoten, terremoto bat dela. Horrelakoa da? Bai. Neska oso laia da, baina beti gauza galtzen ditu. Bai? Desastre? Despistatua. Desastre eta despistatua. A ber, baina, ja... Bai, oza, nahiko despistatua naiz, eta gauza galtzen ditu, eta jo beti burua azten zai, baina klasean ere, eta jo, hau norena da, segurazki Mikelerena beti. Eta ikasketak? Ikasketak, bai. Ostorionez, bai. Bueno. Oso ongi. Eta gelditzen bazara gurekin afaltzen? Bueno, pues uste badiak, Nik bai, Mikele ikusten diozu? Noski. Vale, pues ya está. Pues nada, orain egin barko duguna da, hau egiten da mitartean, maia prestatu. Vale.
Bueno, Mikele, ja egin dugu zure kuadrillako espezialitatea, eta kuadrillako lagunak ere hemen ditugu, Irune, ezta? Bueno, jateko prest, baina galdetu nahi dizut, esan dizu beldurra, lan, 8 urte ikainan, baina, bueno, gero zer egin behar du Mikele? Gero, batxilleria bukatzen dudanean, uste dut, zinema asko gustatzen zait, grabaketa baita, Igual kentzen diegu kamararen bat, hau, eta zuretzako, igual. Baina, antzeste asko gustatzen zait, eta pentsatu dut, unibertsitatera joatea eta zinema ikastea edo, baita interpretazioa edo... Baina horretarako kanpora joatako duzu? Hemen ez dago, Nafarroan? Bai, Bartzelonan dago bat, baina... Baina ze? Dirua? Bai. Garestia da. Bai, nahiko garestia. Bueno. Eta Madrilen dago beste bat, uste dut, merkeagoa dela. Edo, publikoa, uste dut, publikoa badaude zinema ikasteko edo ez baino. Bueno, baina zure oraingoz bintzat, zinema mundurako zerbait, bai, antzizpena eta horrelako gauzak egitea. Eta eraman behar dutxizu lagunak, zurekin? Edo nola? Asteburutan? Edo nola? Nola egin behar duzu? Zegoa. Ni joan naiteke oitako astebururen batean. Gustatuko litzainak, kuadrilla horretan nola tartetxo bat eukitzea. Bai. Onartzen ba nauzu ebitza. Bai, lasai. Bai, onartzen ba. Bai, orduan gainera kamarari gara joanen gara. Bai. Nahi duguna egiteko, bai? Jo, Mikele, placer bat, Jo, baita niretzat. Bai, gustora gontzara? Bai, oso gustora. Bai? Bai. Nik dintzat eskertu beharra dizut. Horren natural, horren alai, horren... Torpe? Baina, bueno, ez, despistatua. Utziko dugu despistatua zarela. Bueno, torpea baita, Torpea baita, bai, baita ere. Bai, karean erortzen nahi, eta Bueno, baina altxatzen zara ere, bai, Bai. Pues ez da, erortzerakoan, gora, jaso. Esan dakoa, mila esker, bale? Orain probatuko dugu zure. Bai, bale? Perfecto. Eta zuek, betikoa, badakizue, urrengoan nor elkarrizketatuko dugun jakin nahi baduzue, ez utxik egin, aio. Venga, hau nola banatuko dugu, zuk egin beharko dituzu horeak. Hau da, Artu horrela, arra. Eskua horrekin.